Patxi Lopetek eta Alfonso Antonio Basagoitik egin dituzte Obamaren imitazio faltsuen aurrean, Ibarretxe lehendakariak nahikoak bera izatearekin. Gainera datorkigun egoera ekonomiko latzari aurre egiteko, eduki daitekeen kudeatzaileetan onena daukagu gurekin. Horrez gain, edozein gizarte korrelako unena hasian behar duen lidertza gaitasuna ere, badu. Esperientzia, kudeatzeko gaitasuna, lidertza, merezitako errespetua, eta gainera proiektuak, ideiak eta etorkizunerako ekimen berriak. Oraintxe bertan gauzatu beharreko eta gauzatzeko proiektua, eta herrialdea garatzeko proiektua. Euskadik, gure herriak, epertainan eta luzean aurrera egiteko munduko gizarte garatunetako bat izaten jarrai dezagun. Gure herrialdea moderna da. Beharrezko tresnak ditu, prestakuntza sendoa duten belaunaldi berria, beren nortasuna naturaltasunez onartzen dutenak, eta mundu globalizatu honekiko harremanei buruzko gero eta ikuspegi zabalagoa dutena. Gure erronka nagusia, garai historiko honetan gertatzen ari diren aldaketa sakonak behar bezala interpretatzeko gai izatea da. Euskadik ez dio horri bizkarra ematen.